Eskulari taldeak, Iratzarri Dulzainero taldeak, Lekaio Erraldoi konpartsa,
estreno mundial, urrengoa ez da izango banako. Ez da izango tajarazte, izango da daranako ala banarazte. Zuentzako, bihotzez.
1986an Tenerifen izan ziren, 2000 urtean Fuengirolan eta 2002an Polonian. 2008an Europako hainbat herrialde bisitatu zituzten, Hungaria, Verona eta Venezia besteak beste. Albacete izan zen 2009an bisitatu zutena, Avilés 2010an, Navarrete 2011an eta Zaragozan izan ziren 2012an. Hauek izan dira Euskal Herritik kanpo egin dituzten azken bidaiak. Baina gure lurraldean barrena ere mugitu dira noski. Elizondoko Baztandarren biltzarrera, Irungo Euskal Jirara eta Lizarrara adibidez. 50 urteotan, musikari askorekin ere aritu dira elkarlanean. Izen guztiak aipatzen ez gara hasiko, baina taldearen izenean beraiei ere eskerrak eman nahi dizkiegu, 50 urte hauetan, lurrarekin elkarlanean aritu diren trikitilari, txistulari eta bestelako musikariak. Dantzari horiak, egiten esfortu guztia, batu urte otsuaren saiatzen egon direla, beraz dantzari horiak mesedez etorri plazara, zuek ere txalo beroa merezi duzu eta ondoren Xareu de Oktobre, Barcelonatik, Kataluniatik, Esbar de Lanzairos de San Joan de Vilatorrada, taldekoak ere sartu mesedez plazara, Lizarratik, Lakaitza dantza taldeko dantzariak ere, txalo beroak, Oderetatik Ereitza dantza taldekoak ere izan ditugu, Beasaindik Autzaka dantza taldekoak, Legazpitik bai Koroski dantza taldea eta baita Sustraiak dantza taldea, Gabiritik Goruz dantza taldea, eta azkenik gaurko dantzariak gaur egun lurra dantza taldean dauden dantzariak ere izan ditugunez, sartu eta guztiei txalo bero-beroa.
dantzari ekin aurretik, Euskal Dantzarien Biltzarreko presidentea, Xabier Mendizabal dugu hemen, eta badakigu berak ere bertan eguna izan du, eta berari ere etortzeko izango diogu, mesedez, Xabier Mendizabal, Euskal Dantzarien Biltzarreko presidentea. Hementxe dator eta berak hobetarri bat du, lurra dantzataiarentzat,